Automozioa ikasiet azken urte terdian, eta orain hemen dago Ford ESO motorren lanian. Uste nahiko ondo bideratzen daula hizkuntza kontua, noski batzukin euskaraz egin dezakegu, beste batzukin ez, eta ondo lantzen dugu. Karozeria ikasten dut Don Boskon, eta orain hemen Ford ESO motoren praktiketan nago. Asko ikasi dut, jendeakin oso gustora egon naiz, tratu oso ona. Praktikak oso onak izan ditut, lehenengo kotxea oso zaila izan zen, eta hori eskolan emandako gaiak etola hemen oso ondo eman ditut, eta asko ikasi dut. Urtero etortzen zaizkigu Don Boskotik ikasleak praktikak egitera, egoten dira hemen gurekin 3 hilabete inguru. Eta nik uste dut aukera polita dela beraientzat, eskolan ikasi dutena hemen praktikan jartzeko eta aurrera jarraitzeko bere ikasketetekin. Bagendi enpresa euskalduna da eta baldintzetako bat euskaraz jakidea da eta Don Boskok hori bermatzen du. Hasi nuen elektromekanika Don Boskon eta gero teoria praktikan jartzeko aukera izan nuen hemen Pamendi tailerrean eta niretzako oso positibo izan zen hemen egitea praktikak, zati gero suertia izan nuen eta hemen gatu nintzen lanian eta urte bat daramat eta oso gustora